Erre gogorra ahoskatu ahal izateko, mugimendu batzuk jakitea komenigarria da. Lehenengo eta behin, ahoa ez dugu o itxuran jarriko. Bai? Irribarre moduko bat edo ahoa izpainak zabalduko ditugu. Bai? Hurrengo pausua, mingain punta, hortzen, goiko hortzen atzeko partean kokatuko dugu, albeolotan. Aro batzuei hau koste egiten zai, bai? Mingaina altxatzea edo geldi goran mantentzea, batzutan indar falta daukate edo aurreratu egiten zaie, bai? Orduan, posizio ezagutzea importantea da. Aurrari ez diogu ahoa asko manipulatuko, errespetatuko dugu, bai? Bere gorputza, baina behintzat ahoz, bai? Edo modu oso suabe batean gidatu egingo du, bai? Mingain punta hor kokatzea. Nozila pixkat jarri aldiogu, edo ogizatitxo bat, bai? Eta berak hor, esperimentatzeko, bai? Tokia zein den. Bestalde batetik, bai? Mingaina pixkat barkutxu forma hartzen du. Ez dakit ikusten den, bai? Eta, esan diogun beste zerbait da, mingainaren atzeko parte hori, beko atzeko aginetan pegatu egiten dela, bai? Arratoi, bai? Arratoi, fijatzen bazarete, bai? Mingaina goran dago, barku forma, ezpainak irekita, eta atzeko gorputza, mingainarena, molarrei pegatuta, bale? Hau, azaldu aldiogu hauz, bai? Eta, bueno, egin alditugun ariketa, motriziade ariketak, bai? Ba, haua irekita, komunean, ba, 30 segunduko saioak egin alditugu, bai? Txapelketa bat bezala. Ahoa irekiko dugu, mingai punta agonan kokatuko dugu, eta ahoa itxi gabe, 30 segundo, 40 segundo, bai? Egunero, pixka bat landu dezakegu hau bakarrik, hor gora ikusten bat dugu ez talagai, lehen gortik abiatuko gara. Bai? Hor kokatzen. Gai dena ikusten dugunean, beti azalduko diogu, hasien azaldu ditugun posizioak, bale? Molarra nola jarri, ahoa, mingaina, bai? Hori azalduta gero, bai? Kokatuko dugu, eta saiatuko gara putze egiten, mingaina mugitu gabe. Mingain punta mugitu gabe, barkatu. Mugimendua egiten, vibraziora gerturatzen ari gara, bai? Eta mingain punta indartzen ari gara, bai? Posizio horretan mantentzen dugu, putzaldi batek. Bai? Hau izango zen entrenamendua pixka bat motriziade aldetik, bai? Eta gero, jarraian aipatuko dugun ipuina landuko genuke ere, eta hurrengo bideoan azalduko dugu.